Fantasma. Tupustean esnatzen zara. Sartada batek iratzarri zaitu. Oinotzak eskaileran. Edo txori baten takada kristalean. Lipar batez ezin duzu bereizi zarata hori. Ametsaren berneko soinua izan den ala benetakoa gelan zertua. Oroitzapenak tropelean datozkizu. Aliritxira. Hasieran txera egiten diezu. Burmuinaren opariak dira Urbazako pagadian egitako siesta. Apikaleko terran hartutako bainua, bardeetako sorbeltzak, emeren begi berdantza. Ai, memoria traidore. Beti leku denboren arroien gainetik egan. Segituan dator sastako. Ez duzu sekula hain hurbil izango berriro. Orduan bai, tanto bastoak bihurtzen dira gomutak, garezurra zulatzen. Burua moztu eta irlaustera jaurtiko zenuke. Arrainen bazka. Ez, hemen ez dago Irlan. Landetan zaude. Lerraion Bert izeneko etxe batean. Eta mabu bat etorri zaizu bizitan. Haren izena hauskatzen duzu, Mikatz. Zer mezu eman nahi ote dizu? Zer gogoratzeko eskatzen ari zaizu? Badakizu hori zerela bizitaren sedea. Ahaztura eragoztea. Ahaztea pikin bat hitzea delako. Bai bera, bai zer. Buelta hartzen duzu ohea. Erloioaren kablea askatzen duzu. Semearen argazkiari begiratzen diozu. Ondo dago, bere aitarekin. Ez duzu irratia pizten. Ez duzu telebista ikusten. Ez zara inorekin mintzatzen. Horrek ez dizu onik egiten. Zentsunak krak egingo ote dizun beldur zara. Emeri toki honetaz hitz egin ezin diozulako. Egiten duzunaz eta ez duzunaz zutaz. Beak galtzen dituzu zeure akorduz dagoela otutzen zaizunean. Eta horregatik bertoratu dela haren fantasma. Esango zenioke,